Hemen Felipe II ez da, baina baukeu Rafa, Pello, Aitor eta kompainia Nafarroa berriz eskuratzeko Gipuzkoarra. Eta horretarako babesa hobena daukeu, hoberena. La mejor, dudik ez da horretako. Venga! Badakizu, Nafarroa eskuratzeko eta konkistatzeko janare beharrezko dugu, behatea eta jotzea bakarrik genez. Osea que, ba dentro! Jan bakarrik ganez, eateare beharko diau, ardo gorri naparra, noski. Venga, korailetik ganekarria, gerote! Bueno, iria guria dek iaia, Osea, que guain gozen denok bazkaltzea eta indargatzea txaldeako. Venga, aio!
indarra berrituta, guantzen beste konkistaitia. Ez da noa, baino, bagoaz, venga, gozen. Bueno, eta bain, beste batalla bat, zezenak, 2 ordu hemen. Gaur eguzki ez duiten, baina alare kriston beru daiteu. Baina, bueno, esate buena, no es una buena corrida que se quiten los toros. Europa Pillaguas, bueno, hijos y vuestros han hecho primero Rafael Mendívil.
gaurko egin diau. Gipuzkoako pabelloia oso alto utzita, apaltzea joaz. Bakizue, gora San Fermin, eta denak konbidatu da zarete, oberena txarangakin salto itea. Venga, ondo segi, datorren urte arte, gora San Fermin, venga!